Gau batean, itsasgalera izan zuen gizon bat hartu zuen etxean. Norbaitek atea jo zion gau itxian. Hilzorian zegoen gizon hartaz erregutzeko eskatuz. Naufragoa estatubatuarra zen. Hego Karolinatik abiatutako zamaontzi bateko kapitaina. Kotoia eta arroza zeramatzan ontziak Baltikoan barrena. Bizkortu zenean, Lundek bere zuhaitzak ikustera eraman zuen gizona, eta nola zaintzen zituen azaldu zion. Solazaldietako batean itsas galera gertatu zenean hondartzan aurkitu zuen Kotoi ale bat erakutsi zion kapitainari eta galdetu zion nola lantzen zen landare hura. Kapitainak kontatu zion Amerikako Estatu Batuetako hegoaldeko lur epeletan Kotoi plantazio erraldoiak zeudela, eta lan nekeza zela ura jasotzea. Afrikatik etorritako esklabo beltzek egiten zutela. Sendatu zelarik, kapitainak sorterrirako bidea hartu zuen atzera ere. Elkar, agurtu zutenean kapitainak Lund magistratuari galdetu zion ea nola ordainduko zion bizia salbatu izana. Beti egongo zela berarekin zorretan. Hegoaldeko esklabo horietako bat ez zait gaizki etorriko. Lur hauek denak neuk bakarrik gobernatzeko zaharregia naiz. Bota bidezion magistratuak Olgeta benetan. Kapitainak irribarre egin zion eta alaxe galdu zen guardiaren arrastoaren atzetik. Ole Christian Lund magistratuak ahaztua zuen kapitainarekin hitz egin zuena. Goiz batean itsasoan 3 mastako balandro bat ikusi zuelarik.